Kaixo, Amaia Orbebarri naiz, Berlineko Freie Unibertsitateko Euskara eta Euskal Kultura irakurlea. Irakurletza hau Etxepare Euskal Institutoaren sarearen baitan kokatzen da, eta Alemanian beste halako 3 irakurletza topatu ahal ditugu. Leipzigen, Konstantzen zein Frankfurten. Etxepareko irakurletza sarean, Euskal Eskolak eta Kultura Eskolak emateaz gain askotan bestelako proiektuak edota bestelako ekimenak antolatzen dira, eta aurten Wikipediarekin proiektu bat aurrera eraman izan dugu. Hau da, gure asmoa Euskal Edukiak sareratzea izan da Wikipedia plataformaren laguntzaz, eta aldi berean Alemaniako, gure kasuan Alemaniako irakurletzen artean saretzen saiatu izan gara proiektu honi gorputza emateko. Aurten izan da lehenengo aldia, honelako proiektu bat egin izan dena, hau da, sare lanean, lau irakurletza batera, eta jorratu den gaia, urte hau aprobetxatuz, Euskaltzaindiaren mendeurrena izan da. Hau da, aurten Euskaltzaindiak 100 urte bete izan ditu, eta Wikipediarekin elkarlana aprobetxatuz, nahi izan da ospatzea mendeurrena, baina aldi berean, atzerrian, eta gure kasuan alemanez, Euskaltzaindiaren lana, Euskaltzainen biografiak itzultzea eta sarean argitaratzea. Proiektu hau irakurletza sarearentzat ere oso aberasgarria izan da, gure beharretara eta gure errealitatera egokitu izan dugulako. Hau da, gure eskoletan txertatu ahal izan dugu. Eta proiektuaren bereizgarritasuna hori izan da, ikasleak izan direla agente aktiboak. Egitasmo honen beste punto garrantzitsu bat eta punto indartsu bat izan da Wikipedia, dagoeneko munduan zehar oso ezaguna den plataforma bat dela. Eta errealitate hau erabili izan dugu, baita hemen Euskal Herrian wikilariak oso aktiboak izan direla eta lan fina egin izan dutela, eta beraz atzerrian kontaktuak dituztela. Eta honi esker, Euskara ikustarazteko plataforma, Euskara eta Euskal Edukiak batez ere, itzule egin direlako, ikustarazteko bide oso zuzen eta erabilgarria izan da. Argi dago, Wikipedia bezalako plataforma eta wikilariekin lan egitea oso aberasgarria izan dela, ez bakarrik irakurletza sarearentzat, zein ikasleentzat ere, baina horrelako kolaborazio lanetatik beti ere ikasten da, ez bakarrik momentuan ikasteko, baizik eta zein garrantzitsua den bestelako eragileekin elkarlana egitea proiektuak aurrera eramateko.